zer moduz esaten deunero, inporta zaigu bestea zer moduz on. Ez benetan pentsatu. Eta WhatsAppeko elkarrizketak ez dituzu hasten aspaldiko zemuz. Mesede bat. Ja, orduan zemuz hoi. Ni benetan pentsatzen dut zer moduz galdetzen dan gehienetan, erantzun sakonik ez dela bilatzen. Are gehiago, ze erantzun sakonen bat iristen baldin bada, ze movida. Iruditzen zait inkonstienteki espero deula ondo bat, eta kito, eta gaizki bat erantzuten danean movida, iruditzen zaigu elkarrizketa luzatzen dalako, beste entzun behar deulako, denbora eskaini behar dieulako, eta hoi zemuz erabiltzen deun kasu gehienetan, iruditzen zait ez dela gure interesekoa. Zemuz, ondo, tazu, ondo. Eta gero ja mesedea eskatu. Proposamen argia eta laburra. Inertziaz bada, hau da, ondo huts bat jasotzeko erabiltzen bada edo ezpazaita xola aurrean duena benetan zer moduz dagoen, ez erabil. WhatsAppeko elkarrizketak, kaixo, mesede bat. Eta pasilloan elkartzen zarenean, kaixo? Egualdiarra, Eta hola lortuko genuke ustez zer moduz galdetzean beste pertsonarekiko interestintza adieraztea.